gaur daukagula albiste oso on bat, oso ona, azken finean, hainbeste hilabete ondoren, pauso bat lortu dugula lomceren aurrean, eta hilabete guzti hauetan lan asko egin dugu, eta azkenean lortu dugu akordio bat, akordio partzial bat, eta hemen batez ere zenbait pututan, baina garrantzitsuenak esateagatik, da hizkuntzaren arloan eta baita eskola kontseiluaren arloan. Hizkuntzaren arloan, badakizue, hor legea ez da aplikatuko Euskadin, azken finean gure hizkuntzen ereduen sistema betetzen duelako legeak esaten duena, arrazoizko proportzioak bete behar dituela, eta hor interpretazioan, legearen interpretazioan ondo esaten da guk betetzen dugula, beraz ez dala aplikatuko hemen Euskadi. Eta bestea da nola usten duela Eusko Jaurlaritzari, hau da administrazioari, hemengo administrazioari, erregulatzea zein izango den eskola kontseiluaren eta zentroen zuzendaritzen arteko harremanak, erlazioak. Orduan, hori guk erregulatuko dugu, beraz, hemen eskola kontseiluei emango digu behar duten edo daukaten garrantzia. Bueno, gu esan genuen 19 artikulotan jarriko genuela errekurtsoa, egon gara 6 hilabeten bilatzen akordioren bat, eta akordio hauek lortu ditugu. Beraz, horiek ja ez dira errekurtsoen sartzen, baina beste guztia jarraitzen du bere errekurtsoaren bidea.